Bueno, nik justo 13 urtekin hasi nintzen etxean gitarra jotzen eta hasi nintzen abestiak egiten. Eta ez nuen ikusten nire burua ni bakarrik gitarra batekin abesten. Nahi nuen izan talde bat. Ubi talde asko gustatzen zitzaidan eta nik talde bat nahi nuen. Orduan jarri nuen olako 13 urtekin urte berdinean jarri nuen anuntzio bat atrasan horrelako egunkaritzo bat, etxeetara heltzen zana, ke fácil edo horrelako bat deitzen zan, iragarkiz betetako... Bai, eta jarri nuen bat, baina dena txarto jarri zidaten, eta tipo batek erantzun zidan. Zergatik jarri zizuten dana txarto? Elbidea, eta arduan inoresan nirekin kontaktuan jartzen dugu, baina mierda, inork ez dauka interesik, baina ez, elbidea txarto zegoen, eta pilo bat hilabete pasatu da, ailegatu zitzaidan karta bat, pilo bat aldiz aldatuta elbidea eta ez daki zer, eta aldu zitzaidan, eta tipo batekin batu nintzen zerbait egiteko. Eta, hori, bupeko lehenengo mailan, nire lehenengo kontzertua egin nuen San Adrianeko jaietan. Eta orduan, nik jarraitu nuen nire etxean abestiak egiten, eta, magisteritzan banekien, justo jakoun banekien non oregongo zala gitarra jotzen zuela, eta ez dakizer, eta, Arantxa joan nintzen taldea sortzen nuen. Eta, ja desesperauta, ez neban ezer lortzen, eta, azkenengo kurtzoan, batu ginen, ezagutu ginen elkar zean maiz, eta, hor sortu zen taldea. Eta nola sortu zen? Jo, 3. maila horretan egon ginean, bukatzeko, erderaz egiten zutenek, justo erderazko klaseak egiten zituztenek, prestatu zuten hori viaje de estudios Londresera, gure gelakoek ez genuen ezer prestatu, orduan gu apuntatu ginen eurekin, nire lagun taldea 4 ginen, eta apuntatu ginen. Zuek euskara taldekoak zineten? Bai, eta itzi ziguten leku bat, eta han ezagutu, Londreserako bidai horretan ezagutu genuen elkar, eta handik bueltan, eurek jabazukaten lokal bat, eta batu ginen Londresetik bueltan, eta gaur arte. Eta, nik esan nuen, esta es mi oportunidad de grupo. Osea... Txiki-txikitatik bilatzen nuena. Claro, eta gainera, zean 3 tipo supermajoak, ez? Eta, sartu ginen lokalea lehenengo aldia, eta, nik banituen nire abestiak eginda, ez? Orduan, igual, abesti bat egin, eta eurek nola sartzen ziran, eta abesti hori, benetako abesti baten bihurtu, niretzako izan zen supermagikoa. Izan zen garai bat, hori hasiera, niretzako gozada bat, osea, gozatu nuen, exagerado, bai. Eta hasiera haiek nola gogoratzen dituzu, osea, Jorarentzat da izan zen magikoa bezala, ez? Bai. Lehenengo aldia bere abestiak talde batekin egiten zituena. Super magikoa zena, ze gu entzatzen genuen, eta ez geneukan ahotsa entzuteko altabozik. Eta bere ahotsa basuko amplifikadoretik entzuten genuen. Karo, zen entzuten dezebez. Eta, neska honek oso ondo abesten du, hori nabaretzen da, baina justu grabatu genuen maketa, grabatu genuen maketa, danok batera, 4 pista batekin, Rubenek bazeukan aparatu hori, gailu hori grabatzeko, eta gaueko, ez dakit, ordu txikitan, bere txanda izan zen ahotsa grabatzeko, eta dana isil-isilik gelditu ginen giliratuta, arrituta, ostia, hau zer da, hazen deloako ahotsa dukan neska honek, ez da? Izenek iten zertzen dukaten. Karo, 2 hilabete hemen entzaiatzen, baina genekien hain ondo abesten zuen, ez da? Eta, esan genuen, vamos, hay que atarla. Grabazio horretan konturatu zineten zeneukaten altxorraz? Bai, hori da, bai. Hola, hartu ginen, ez zela bakarrik ondo abestea, zela berezik ondo abestea.